Tolosaldean euskararen normalizazioa eta euskal kultura bultzatzeko helburuarekin, 11 kontutan aritu da lanean 2019an ere Galtzaundi euskara taldea. Egin beharrekoetan aritzeko, lehenik zuzendaritza berritu zen 2019ko batzar nagusian, emakumezkoen presentzia, eskualdeko ordezkaritzak eta gaztetasuna nabarmen indartuz. Hori horrela, eskualdeko egituraren ehuna josten jarraitu dugu. Hileko maiztasunarekin, Ibarraldeko, Anoetaldea eta Iztondoko, Alegialdeko eta Tolosako ordezkariak bilduz. Beste hainbat gairen artean, 2020ko Euskaraldiaren oinarriak jartzen aritu dira azpi eskualdeetako batzordeak. Bazkidetza aldetik ere jarritako helburuak lortu dira 2019an, eta urte amaieran guztira 452 galtzaundikideek osatzen dugu Tolosaldeko euskaltzaleen sarea. Sektorekako mailekin ere lanean jarraitu dugu. Hezkuntza mailan adibidez, eskualdeko ikastetxeia guztiak batzea lortu da, eta honela, 8 bilkura egin dituzte urtean zehar. DBH-ko azken urteko eta batxilergoko eskoletako ikasleen ordezkariekin biltzen jarraitu dugu, eta horren ondorioz sortutako gazteen hitzartzea antolatu dugu beste urtebetez. Horretarako, euskal kulturgintzaren transmisioa graduondoko ikasle Josu Artutxe eta Inigo Otagi ikasleak izan ditugu gurekin batera. Euskalduntzari begira, AEK eta Itzole euskaltegiekin foro partekatu jarraitua martxan dago, eta horrela lortu da diagnosi partekatua eta gurasoen matrikulazio kanpaina bateratua egitea. Bide beretik, Peñaskal Fundazioaren eta Itzolen arteko lankidetza sustatu dugu. Fundazioko ikasleek euskara klaseak izan ditzaten beraien zikloetan. Tolosako kirol entitateen ordezkariekin bi lanbilera egin dira 2018an egindako behaketa lanaren ondorioak sailkatu eta klubekin partekatzeko. 2020ko neurri gauzagarriak zerrendatu dira, hobetzeko dauden alorren azterketa egitearekin batera. Lan munduko mahaian ere elkartu dira eskualdeko lanbide heziketa zentroak eta laneki elkartea. 4 bilera egin dira 2019an eta ikasleen praktikak euskaraz egitea ahalbidetzeko Hezi eta Lan izeneko proiektuaren oinarriak jarri dira bertan. Proiektu honetan, 7 esperientzien bidez, eskualdeko hainbat enpresekin lanbide heziketako ikasleen lan praktikak euskalduntzeko lan zuzena egitugu Galtzaunditik. Horrekin batera, Anoetako eta Hirurako enpresekin ere urte luzez martxan dagoen egitasmoarekin jarraitu dugu. Saltokiekin ere zuzeneko lanean jarraitu dugu Tolosan, Bilabonan eta Ibarran. Euskararen erabilera saltokietan bultzatzeko saltokiak banan-bana bisitatu ditugu. Guztira 651, beraien beharrak entzun, proposamenak egin eta eskura dituzten baliabide eta zerbitzuen berri emanez. Euskarazko kultur eskaintza sustatzeko egitasmoek ere izan dute bere tartea 2019an. Tolosako irakurle taldeak 10 saio egin ditu. Inazio Mujika, Arkaitz Kano eta Miren Amurizaren bisitekin. Eta sormenetik egitasmoak 2 hitzordu izan ditu Oria ibaiaren bazterrean. Garbine Ubeda eta Tio Teronen semeak konpainiako kideak izan dira protagonista. Euskara informalki praktikatzeko mintzalaguna egitasmoa koordinatu dugu Galtzaunditik ere bai. Tolosan azken urtetan bezalaxe jarraitu dugu, eta horretaz aparte eskualdeko gainerako herriekin ere elkarlana bultzatu da ekintza osagarriak antolatuz eta elkarbanatu. Guztira, 100 pertsonak baino gehiago hartu dute parte mintzalagunean Tolosaldean, 27 taldetan banatuta. Urtero bezalaxe, euskararen aldeko ekimenetara joateko autobusak ere antolatu ditugu Tolosaldetik. Eta udazkenean, 12. urtez jarraian, Ibarra Galtza komik euskarazko komiki lehiaketa antolatu dugu. Guztira, Euskal Herri guztitik 111 lan jasoz. Hileko azken ostegunetan ere, kultur saio bat antolatu da irailera arte irekita izan dugun Galtzaundi tabernan. Bertso saioak, ipuin kontalariak, magia, hitzaldiak, musika, denetik ikusteko aukera izan da Ibarrako plazako ostatuan. Ikerketen arloan, azken urtetan bezalaxe, Tolosako eta Ibarrako kale erabilera neurketak egin ditu Galtzaundik. Bereziki aipatzekoak dira Tolosakoan jasotako emaitzak, lehen aldiz gaztelania baino euskara gehiago entzun baita kalean. Lehen aldiz egin dugu ere bai eskualdeko batxilergoko ikasleen euskarazko kultur kontsumoaren azterketa. Bertako emaitzak ikaslekin partekatzeko aukera izan dugu lehen aipaturiko urteroko hitzartzea. Soziolinguistikaren arloan mintegiak ere eskaini ditugu Tolosaldeko euskaltzalentzat 2 saio eginez. Bata ikastegietan Xabier Bengoetxeak emandakoa eta bestea Anoetan Jon Sarasuak eman zuena. Eta bestetik, 2018ko Euskaraldiaren ikerketa ere osatu dugu alde kualitatiboa landuz eskualdean eta soziolinguistika klusterrak egindako ikerketa kuantitatiboarekin bateratuz. Hau gizarteratzeko eta eskualdeko euskaltzaleak ahalduntzeko, euskaraz bizi ahal gara, hitzaldi zikloarekin herriz herri joan gara, gure kezkak eta ideiak Tolosaldeko herritarrekin partekatzeko asmoz. Hitzaldi zikloekin jarraituz, zeharkakotasunean eta elkarlanean sakonduz,
Tolosaldeko asanblada feministarekin batera euskaltzaletasunaren eta feminismoaren elkargunean sakontzeko hitzaldi zikloa ere antolatu dugu eskualdeko hainbat herritan. Bi mugimenduen inguruko ikuspegiak eta zeor lerroak irudikatu ditugu hitzaldi ziklo honen bidez. Bestalde, Galtzaondik ere baditu ordezkaritzak beste zenbait proiektu eta bilgunetan. Hala nola, Tolosaldeko komunikazio taldeko administrazio kontseiluko lehendakaritza dagokigu, eta Tolosa, Ibarra eta Bellamonako euskara batzordeetan parte hartzen dugu. 2019ko berritasuna da, euskaltzaleen topaguneko zuzendaritzan ere bagaudela maiatzaz geroztik. Amaitzeko, 2019 ere urte berezi izan da Tolosaldeko euskararen mailarentzat. Martxoan, alegian egindako ekitaldian, mailaren aldeko konpromisoa adierazi zuten publikoki eskualdeko hainbat eta hainbat elkarte eta erakundek. Bi lan ildo garatu ziren orduz gero. Batetik, Tolosaldeko euskararen maila definitzeko eginkizuna eman zaio Siadeko ikerketa talde ezagunari, zeinak bilkune horren funtzioa, lan ildo, izaera, egitura eta bideragarritasun plana lantzeko ardura izan duen. Eta bestetik, 2020 eta 2022 urte arteko plangintza garatu dute Tolosaldeko UEMA eta udaletako euskara teknikarien batzordeak. Tolosaldeko euskararen mailaren inguruan azalean daude adostasun nagusiak, hala nola misioa, helburuak, eskualde ikuspegia, ekintza ildo zehatzak, euskalgintza instituzional eta sozialaren benetako lankidetzan oinarritutako gobernantza, eta noski baita ere zalantzak eta zailtasunak. Horien artean daude izaera, egitura, baliabideen berrantolaketa moduak eta finantzaketa besteak beste. 2020an ere bide beretik jarraituko du Galtzaundi euskara taldeak. Eskualdeko euskaltzaleak batuz, eta bide berean lanean ari diren norbanako eragile eta instituzioekin sinergiak landuz.